Eta talde zuri-gorriaren krisiaren inguruan ahots gehiago bildu nahi izan ditugu, eta horietako bat Bizkaia Irratiko laguna den Ager Sarduirena. Gabon, Ager! Gabon, Beñat! Bueno, Ager, lehendabiziko galdera, eta behar bada erantzunik zaiena daukana. Zer pasatzen zaio Atletiki? Bueno, alde batetik bolada txarrean dagoela taldea, argi gelditzen da, eta beste alde batetik nik esango neuke ez jokalariek eta ez da entrenatzaileape momentu honetan ez daukiela joku finkorik, ez da? Taldeak harin bakatzen ditu besoak, utxak garesti datoz, ze Atletikek adibidez atzoko partiduan 20 minutu oso txarra egin eta 3 gol jaso zituan, eta gero, bueltan ez da kapaz aurrera begira edo erasora begira, minik egiteko aurkariari, ez da? Orduan, defentsan utz asko egiten baduzuz, eta golak nahiko errez jaso, eta gero ez pasara kapaz aurrera begira, ez jokurik sortu, eta batez be, ez golik sartu, Atletik emaitza txarretan dago, eta nik gehiago esango neuke, konfiantza bako taldea dela, emoten dago momentu honetan. Bai, eta zentzu horretan, bai Bartzelonaren kontra, zein Ostersunen kontra, Atletikek hobekuntza zantzuak lagatu zituen, baina diagnostiko orokorra da, eta askok partekatzen duguna, zukointxe bertan egindakoa. Izan ere, taldeak ez dauka joko estilo eta patroi argirik, goikaldean aukerak sortzea mundu bat kostatzen zaio, eta atzekaldean biguntasun kezkagarria erakusten du. Askotan Kepa Arrizabalaga egindako geldiketek hori nolabait lehundu egite dute. Eta zentzu horretan adibidez Ager atzokoan deigarria izan zen Ander Iturraspe aulkian geratzea, bai Bartzelonaren kontra zein suediarren aurka bere parte hartzea igarri zen, orain etenaldia dator, eta zentzu horretan horrelako erabakiek niri behintzat harridura sortze diate eta konfidantza krisi horren baitako beste elementuetako bat da. Bai zuri Beñat eta nik ustot gehien hori beho bai ez da. Egia da Atletik momentu honetan, momentu txarrean dagoanean, ondoen dagozan jokalariak behintzat euretan hartu behar dozule erantzunkizuna ez da. Eta ez da lehenengoz, Juko Zigandak kalako aldaketa bat egiten dagoanik. Orain dela hilabete adibidez, danak bat gantozan, Markel Zuzaeta zala, momentu oso honien egoan jokalari bat, eta urrengo partiduan, domeka batetik bestera, Markel Zuzaeta honen azanien taldien, aulkian itxieban ez da. Atzo, Ander Iturrasperi pasabiakon, Bartzelonaren kontra eta Ostersunen kontra Iturraspe izan zan horrena, nik esango nuke ganera erasora begira zentzu apur bat taldean ipine jokalari bakarra Iturraspe izan zala, eta atzokoan aulkian itxieban. Aldaketa gehiago egon ziren atzokoan, egia da gero partidua ikusite eta bateiz be emaitza ikusite, asko be errazagoa izaten dela, analizi horrek egitea, baina, baditza du aulkian itxi eta Iñaki Williams zataratia, logika baten barruan atzoko partiduan logiko izan zitekeen, apur bat, Iñaki Williamsen abiadura aprobetzatzeko kontutan izan da, zeltaren atzelariak beti oso aurreratuak egoten diala, ez da? Baina kontua da, Iñaki Williamsei be, dana baloi luzeak, baloi guztiak ganetik, Iñaki Williams gizejoa salto ibili izan lehenengo zati honetan, eta iaia bere abiadurea aprobetxa bezinik, ez da orduan, argi dau, Kuko Ziganda bera egoten dela egunero, bera dakiela jokalari bakotxa zelan dagoan, eta zaharriten, kanpotik ez dakigu zen molestia fisikoak izaten da bezala jokalariak ez da, baina zeugaz banator guztizea doz, azkenean emoten dau, ondoen dagozan jokalariak domeka batetik besteran normalena errepikatzea izaten dela, eta Kuko Zigandak atzokoan Iturraspe kanpoan itxiebala, azkeneko partidu bietan bera izan zela honena, eta ez dela lehenengo, ze orain dela hilabete adibidez, Markel Zuzeta gazbe antzeko esozera inean. Bai, 11 jardunaldi igaro dira, taldeak 11 puntu ditu, goratu behar da, azkeneko 8 jardunaldietan 4 puntu eskaz bildu dituela ligan. Asko falta da, eta ezagutu ditu urte hasiera eskasak, Caparrosekin, Bielsarekin, Ernesto Valverderekin bai, eta taldeak bigarren itzulian sentsazio hobeak eman ditu. Atzokoan Bigoko Balaizeko prentsa-aretoan Zigandari galdetzen ziotenia taldeak helburuak berplanteatu behar dituen, esaten zuen egunez eguneko analisi egiten duela. Zuk Ager egoera zelan ikuste oso?
Ba, nik eskatuta nago, baina, eta eskatuta nago apur bat, nik uste dut alde batetik Kuko Zigandaren, lehenengo adirazpenak, esan ez, hobetzen eztan guztia, txarrera doiela, eta berak helburu moduan zeukala talde batein nortasuna, eta batzat zaletuak talde hori identifikauta ikustea. Nik uste dut azkenian berba horrek apur bat, orain Kuko Zigandaren kontra dagozala, ez da? Pentsetan dut, bazki eta zeritu asko kuste bela, Kuko Zigandaren proiektu hau Ernesto Valverderen jarraipen bat izango zala. Eta gero konturatu gara, batez behi jokua ikusite, ez daukala zer ikusirik Ernesto Valverdek egiten eban jokua eta Zigandak egiten ebana. Esan gure dut Ernesto Valverde zala, oso entrenatzaile erasokorra, eta naizta taldeak bi edo 3 gol jaso kontra, kapazala markagailuari bueltea emoteko. Eta Kuko Zigandaren planifikazioa, zeurtik behintzat, beti dela aurkariak ia ez daben goli sartzen, eta gero defentsa golan hori aprobetsatu zia gero guk golen bat sartzen dugun ez da orduan. Nik guztot apur bat, 3-4 urte egon diala jokalariak oituta, joku planifikazio batera, orain Kuko Zigandak beste gauzat desberdin bat eskatzen dau, eta nik pentsetan dut jokalari guztien zape aldaketa itzel hori, zetanak uste genduan jarraipen bat izango zela, eta ez da jarraipen bat, aldaketa horrepe bere denporea behar dauela, ez da? Kontua da futbolean eta batez belenengo mailan, badakigula denporea ez dela existitzen, hemen hilebete mundu bada, eta ez dakipa, baina egitea da, momentuz behintzat, taldeak erakusten dauana, bainonen konfientzazkoa ez dala. Denpora aipatu duzu, nik ez dut askoz gehiago lapurtuko ager, baina azkeneko galdera batzuk kezka aipatu duzu, hemen ere partekatzen duguna, baina hala ere ez duzu somatzen inguruan, ez dakit kritikotasuna deitu, zegu analizian ere sartu gara, baina taldearen inguruan zarata gehiegi, taldea o klubaren inguruan zarata gehiegi, edo nola baiteko aizkora gehiegi ere prest dauzela, emaitza txarrak ere baliatuta taldearen inguruan hitz egiteko ez dakitenik kanpotik sentsazio hori badaukat. Azteko bainat nik bai uste dut Kuko Ziganda entrenatzaile moduan zalantza asko sortu dagoela, baina ez orain. Denboraldi hasi aurretipen, nik uste aurre denboraldian zalantza horre baioa zala. Ginte asko, pentsatzen eban noga zala, Ernesto Valverde 4 urte egon eta gero, aurpegi barriak ekarri, bardindozta kanpotik edo nundi, baina etxeko baten jarraipena, igual garesti ordain gozala, ez da? Orduan, horreri bai gero, gehitu behar dutzago, giroa be, ez dala oso sanoa. Keparen renovazio kontuak hortxe da gozala, ez dakigu jarraituko da honen ez. Azkenian, Kepa momentu honetan atletik entzat, jokalari berezi bada, ez da beste jokalari bat gehiago, atletiken ikono bada, geure estiloa da asko nabarmentzen dugun estilo honetan, Kepak azkenean arrazoi guzti horrepe, bere baitan dauzte, ez da orduan, ez da bakarrik taldia, da apur bat entrenatzailea beti zalantzan edo kolokan egonda, jokalari estrategiko batzuk bata urte baterako galdu duzu, besteak ez da bere kontratua barriztatzen, orduan, ezke albiste honik azkenengo denporatan ez dugu izan, eta zaletuak hori behar dabe. Keparen renovazioa lortu eskero edo barriztau eskero, ez dakit, igual jentea beste da batera edo lasaia dengo zan, baina badinot, girua guztiz naztuta dagoela, eta ez do pentsetan bakarrik emaitzaia okonez dela. Apur bat atletiken giro guztian, luz eta zabalean nahiko arraro da bilazpaldian. Bai, zalantzarik gabe, espero daigun egoera iraultzea, 2 aste barru Bilarrealen kontra garaipena lortzea, tarte horretan ere Kepa Arrizabalagaren kontratu lustatzearen inguruan albiste positiboak jasotzea,